bertsioen historiaren erabilgarritasuna ikusteko, adibide honekin azalduko dugu. Gerta daiteke nahi gabe dena ezabatzea. Irekitzen dugu dokumentua, aiba, hutsik dago dokumentu hori, baina atzo beteta zegoen. Zer gertatu da? Jakiteko zer gertatu den, fitxategia, bertsioen historia, eta begira, hemen agertzen da Alonsok ezabatu duela dena. Lehenago, ondo zegoen, beraz bueltatzeko bertsio honetara, leheneratu bertsio hau. Horrela, batzutan berreskuratzen da informazio asko. Kaixo, Google dokumentuak, beste testu editoriak bezala, betiko tresnak ditu. Hemen, goiko barran, testua aldatzeko, tipografia, tamaina eta bar, eta hemen, txertatu atalean, horrian txertatzeko irudi bat, taula bat, marrazki bat, edo nahi duguna. Estekatzeko hitz bat, beti bezala, hautatu hitza, klikatu estekaren ikurrean, eta idatzi hemen esteka. Adibidez. Eta hau esteka bihurtzen da. Google dokumentuak ere baditu beste bi aukera oso interesgarria. Bata dira konfigurazioa aldatzeko eta beste bat bertsioen historia. Lehenengoa konfigurazioa aldatzeko, klikatu fitxategian eta horriaren konfigurazioa. Jartzeko vertikalean, horizontalean edo inkluso horriaren kolorea aldatzeko. Itxusia geratu zaigunez, bueltatzeko, klikatu hemen. Eta beste gauza interesgarri bat, batez ere, dokumentu hau partekatuta baldin badago. Nola jakin nork egin du zer eta noiz? Oso erraza. Drivek dauka, fitxategia, bertsioen historia. Ikusi bertsioen historia. Zertarako balio duen honek? Klikatzean, begira hemen eskerreko zutabean, irekitzen da zutabea. Horrek esaten digu, nork egin du zer, noiz. Adibidez, 12 eta 24an, Alonsok 5 aldaketa egin ditu. 1, 2, 3, eta 4. Honek esan nahi du, hau ezabatu duela. Hau ere ezabatu du, eta Alonsok gehitu du hau, gehi hau. Zergatik dakigu? Morez dagoelako, eta hemen Alonsoren izena morez dago. Gero, zer egin du Dulzineak? Hautatu Dulzinearen izena, eta laranjaz dagoena, Dulzineak egin du 4 aldaketa guztira. 1, 2, 3, eta 4. Gerta daiteke, guk nahi dugula bueltatzea antxineko bertsio batera. Nola egiten da hori? Hautatu bertsio hori, eta esan leheneratu bertsio hau. Hemen klikatzen badugu, bueltatzen gara aurreko bertsio batera. Bertsioen historiak ere balio du kopiatzeko aurreko bertsio bat. Fitxategia, bertsioen historia, ikusi bertsioen historia, eta lehenengo bertsioa horrela zegoen, hutsik zegoen. Bertsio honetako kopia bat egiteko, klikatu 3 puntutxoetan, eta 2 aukera ditugu. Edo jartzeko izen bat, eta hemendik aurrera, adibidez, jatorrizkoa izango da, eta ez data, edo, lehen esan duguna, egiteko kopia bat. Egiten badugu, Drivek esaten digu, ze izenarekin izendatu nahi dugun. Non gorde nahi dugun. Eta aurreko dokumentua partekatuta baldin badago, jende berarekin partekatzeko bai ala ez. Horrela, gure Driven egin dugu jatorrizko bertsioaren kopia bat. Eskerrik asko, agur!